Gaur elkartu gara 2022ko Sanferminetan, kaltetuak izan ginen eragile desberdinak, guztioni Sanferminak, Sanfermines para todas dinamika aurkezteko, pixkat mai gainean jartzeko, udalak kontatu nahi digun Sanferminen errelatoaren gainean, beste errelato bat uste dugulako Sanferminen balorazioa, etzela izan bat ere positiboa. Horren aurrean guk aldarrikatu nahi duguna da, 2023ko Sanferminak antolatzen hasi diren honetan, beharrezkoa dela guztion Sanfermin batzuk aldarrikatzea, guztiontzako espazioa egongo den Sanfermin batzuk, eta zentzu horretan hori ba, dinamika hau aurkezten dugu exigitzeko alde batetik udalari, hau ez dadin berriz gertatu, eta beste alde batetik, bueno, ba, ekimen desberdinak antolatu nahi ditugu, ba, 2022ko Sanferminetan kaltetutakoei gure babesa helarazteko. Horregatik Navarra Sumari exigitu nahi diogu aurreko urteko Sanferminetan gertatutakoa ez errepikatzea, eta bueno, aurrengo asteetan eta aurrengo hilabeteetan ba, aurreikusten dugu ekimen desberdinak egitea, ba, guztion Sanferminak, Sanfermines para todas dinamika martxan jartzeko, eta bueno, animatzen dugu mundu guztia ekimen eta ekintza horietan parte hartzera.